Batu egin daula. Lehendakari emango diot, Euskara Batuarerik ezin dizu eman, kamisetarik espai daukagu, baina liburua bai. Eman esan du, saldu ez. Ez, eman doai. Eskerrik asko sailburua eta Euskaltzaindiaren buru eta batzordekideok arratsalde on guztioi. Isten ari garen urtea berezia izan da eta berezia da. Euskaltzaindiaren mendeurrena ospatzen ari gara, orain arte entzun egin dugun bezala, eta Euskara Batuak 50 urte, sasoi bizian bete ditu eta sarreran edo hasiera ekitaldian izan egin duguna ere islada Euskaraldia jaio egin da. Urte berezia. Atzera begiratzeko urtea eta etorkizunaiko erronkei aurre egitekoa be. Euskarak behar zuelako sortu zen 1900 eta 1918, 1919 urte bitartean Euskaltzaindia. Antzeko behar batetik etorri zen orain 50 urte Euskararen batasuna. Beharrezkoak ez ezik Euskaltzaindia eta Euskara Batua ezin bestekoak ditugu etorkizuna josten jarraitzeko. Baina egun bizi dugun bidegurutzean bestelako bizigarriak behar ditugu eta horretarako jaio da Euskaraldia. Ibili dabilena daki bidearen berri. Aurreko hamarkadotan milaka hiztun irabazi ditugu, batik bat hezkuntza sistemaren euskalduntzeari eta euskaltegiek egin duten lanari esker. Bidea egin dugu, bidea ezagutzen dugu, bideari jarraipena eman behar diogu. Bidea hau ez zen posible izango atzean gizartearen babesa eta bultzada izan ez bagenu. Eta bide horretan gaur ere Euskaraldia posible da gizarte adostasuna landu eta zaindu delako. Euskaraldiak auzolanaren lankidetzaren elkarlanaren bidea erakusten digu. Euskaraldiak bidea elkarrekin egiten jarraitzeko gonbitea egiten digu. Horri esker errazagoa izango da baita ere Euskara indartzeko bidean berriz ere asmatzea. Asmatzeko estrategia behar da. Hizkuntza politika beharrezkoa da. Letra larriz. Eta Euskararen aholku batzordearen gogoeta gunea beharrezkoa da. Letra larriz. Foro honetan elkartu, hausnartu eta urteko lanaren jarraipena egiten dugu. Hiztunen aktibazioa, Euskararen sustapena munduan, Hiruko Ituna Nafarroako gobernua eta iparraldeko Euskararen erakunde publikoarekin, Euskararen sustapena ingurune digitalean, edabideetan eta gazteen artean. Urte berezia izan da Euskararentzat eta lan eskerga eginda, mugarri izango diren zenbait ekimen bultzatzeko. Batzorde honetan zaudeten guztiei nire aldetik lehendakari naizen heinean eskerrik asko bidean laguntzeagatik eta eskerrik asko batzorde honetan Euskararen aldeko akordioak emateagatik. Unitatea aipatu egin duzu eta nik uste dut akordioak aipatu egin behar direla ere, beti erakusten duzuen prestutasun eta ilusioarengatik. Hasierara itzuliz bukatzeko, eskerrik asko nola ez Euskaltzaindiari asmoak berritu eta etorkizunari begiratzeko aurten egin duzuen ariketa sakonagatik. Zorionak egun aldiz. Mila esker.